Hirugarren bideoa, zatikien buruketei buruz. Gauza da, a ber, ariketa hauek egin behar nituen aurreko bideoan. Ez da horrela izan, bideo oso luzea geratuko litzatekelako, beraz, beste bideo bat egin dut, hau. Zer ikusiko dugu hemen, ba, aurreko guztiaren errepasoa, ariketa zail bitan. Gauza da, ariketa bardina dira, baina pizka bat aldatuta. Vale? Orain ikusiko dugu zer esan nahi dudan. Beraz, aurreko bideoarekin zailtasunak izan badituzue, bideo hau lagungarri izango zaizue. Beraz, goazen ikustera ariketa. Ikus dezagun, irekurri ondo ariketa, bale da? Aurreko bideoan ikusi genuenaren oso antzekoa. Artista batek koloreak nahaztu ditu 30 litroko bidoi batean. Nahazte honetan, bi bosten kolore urdina da. Bat 10en kolore berdea, 30en gorria eta soberan dagoena horia. Soberan dagoen. Hori da aurreko bideoan ikusi genuena. Zenbat litro hori dago nahaztean, bale, goazen pizkanaka, datu guztiak aterako ditugu ariketatik. Azten gara, nahaztu ditu 30 litroko bidoi batean. Zer da 30? Totala, zatikia edo partea, edo osoa, zatikia edo partea. Hau ikusi dugu lehenengoko bideoan. 30 da gure artistak nahazte dituen kolore guztien batura, beraz, da osoa, bale, totala, daukagun guztia. Ondo, orain, zer eskatzen digu ariketak? Zenbat litro hori, bale, hori, beraz, zer behar dugu zatikia, zeinena, horiaren zatikia. Bale, horiaren zatikia, guk litro hori behar dugulako. Daukagu ariketan zatiki hori, bi bosten da urdina, bat 10en berdea, 30en gorria eta soberan dagoena horia, soberan dagoena, ez daukagu zatikia, kalkulatu egin beharko dugu, eta behin kalkulatuta aterako dugu partea, zein den gure horiaren partea, bale. Bi bosten da urdina, bat 10en da berdea, 30en da gorria, eta gogoratu aurreko bideoa, nola kalkulatuko dugu horia? Balenengo, jakin behar dugu, zenbat pintura dagoen totalean gure nahaztean horia izan ezik, hau da, urdina, gehi berdea, gehi gorria. Eta horrelatarako dugu hauen totala. MKT egiten dugu, badakizu, nola egiten den? 10 × 5, bider 2. 10 × 10, bider 1. 10 × 10, bider 3. 4, 1 eta 3. Bale? Ondo. Orain. Zer gertatzen da? Egiten dut batuketa, 8 × 10, baina gero, zer da 8 × 10? 8 × 10 da hauen nahaztea, baina ze kolore falta da nahazte honetan? Horia. 8 × 10 bada urdina, berdea eta gorria, 2 × 10 izango da horia. Ikusten dugu hori? Aurreko bideoan egiten genituen ariketen berdin-berdina da. Bale, daukat total bat, edo oso bat, eta osoa banatzen da zatiki ezberdinetan. Ba bueno, soberan dudana izango da zenbat faltatzen zaion 8 × 10 heltzeko. Behin zatikia jarrita, nola kalkulatzen dugu oso batetik zatikia? Ahí está, biderketa egin ez, jartzen dut 1 × 7, 30, bider 2, 1 × 10, 30, bider 2, 60, 10, 6. Bale, 6 litro, baina zer, horia. Eta listo. Goazen, ariketa baraina ikustera, baina beste modu batean jarrita. Artista batek koloreak nahaztu ditu. Nahazte honetan, bi bosten kolore urdina, bat 10en kolore berdea, 30en gorria eta soberan dagoena horia. Lehengo baradina, baina lehen esaten zigun zer, 30 litro. Ezta, ematen zigun hasierako datua. Orain ez, orain ez digu ematen hasierako datua. Ikusten zuen, artista batek koloreak, ez dakigu zenbat kolore, baina bai esaten digu 6 litro hori erabili dituela. Beraz, zer izango da 6 litro hori? Totala edo osoa, partea edo zatikia? Partea. Bale? 6 da gure partea. Azkenean, bidoi horretan, kolore asko daude, eta horietako bat da horia. Listo, partea da horia. Ze behar dugu totala edo osoa kalkulatzeko? Zatikia. Zein? Horiaren zatikia. Badekizue, parte batek eta zatiki batek haien artean biderkatzeko, zatitzeko edo dena dela egiteko, gauza bera izan behar direla.
Partea, bada horia, zatikia izan behar da horia. Hemen erabili dezakegu adibidez bi bosten. Bi bosten, ez. Bi bosten dalako urdina. Beraz, guk kalkulatuko dugu horiaren zatia. Lengo berdina, bale, horrekin osoa, sin más. Urdina, berdea, gorria, kalkulatzen dugu, lengo ariketa berdina da. Nago kopiatzen. Zortzi amarren, bi amarren da horia. Beraz, ja badaukat, nire zatiki horia. Jartzen dut, eta nola kalkulatzen da parte batetik zatikiarekin osoa? Ahi ez da, zatiketa eginez. 6 bider amar, bat bider bi. Eta horrela, lortuko dut, zenbat litro kolore zegoen hasiera batean, 30, lehen ikusten genuen. Bale? Zer atera behar dugu emetik argi? Ba, partea eta zatikia beti izan behar direla berdinak, beti. Ezberdina da osoaren kasuan. Guk osoa nahi dugun zatikiarekin reazionatu dezakegu, adibidez. Zenbat litro urdin erabili dugu? Urdina da, 25, ba, 30 bider, 25 egingo genuke. 30 bider bi, 60, 75, 12. Zenbat eta kolore berdea? 10, bera? 10, ba, 3 litro berde. Horrela, da denbora guztian. Bale, osoa erlazionatu dezakegu zatikiekin, baina partea erlazionatu behar dugu ezaugarri berdinak dituen zatikiarekin. Eta listo, bale, balia de txapa. Esan dizuet, bideoa nahiko harina izango zela. Gauza da, zailtasuna, bueno, hiru puntutik zailtasuna da bi. Urrengoko bideoko ariketak dira hiru-hiru, bale? Oso ariketa zailak. Orain arte ikusi dugun guztia aplikatuko dugu eta gauza berri pare bat. Beraz, hau ez baduzu ondo ulertu errepasatu egin berriro ariketak hartu liburua eta praktikatu. Eta gero ja urrengoko bideoan ikusiko gara. Hau esan da daukazu bideo berdina erderaz, bai, tenéis el mismo video castellano en el canal de Castellano de Asia Academia. Urrengoko bideoan ikusiko gara. Jarraitu YouTubeen, Instagramen, TikToken, konpartitu eta komentatu. Agur.